Eta, bueno, eta pixkat berotze aldera, hasierako agorretan utziko ditugu, Tekagas taldearen kantu batekin, Bad Religion deitzen da, eta aurre. Arratsaldeon nolako poza, gaurzuek ikusi zana hemen. Baldakizue ez dakigula, honetatik zerraterako den. Zuen artera oso gustora, etorriak gera gaur alaren. Esperimentu bat egin nahian, baina gase osarikan gabe. Whatsapparekin mareatuta, musikarientzat presioa. Zer nahi dezuen gu hola gera, hori da improvisazioa. Saio txukun bat egitea zen, musikari hauexen helburu. Etxean ondo ateratzen zen, hemen gero ikusiko dugu. Etorri eta ia zetonu, ze korapilo eta zelio. Hasi orduko ohartu dira, ez du ezertarako balio. 80. hamarkada hark badu noski bere enkantua. Ea gustoko duzuen gure punkarrismo deskafeinatua.